Bueno, eguardion guztioi eta mila esker etortzagatik. Bueno, jakina da zergaitik konbokatu dugun urgentziz, baina lasaitasunez prentxaurreko hau. Bueno, eta prentxaurrekoari hasiera emateko argita garbi lehenengo reflexio bat plazaratu nahi dugu. Eta da zergaitik orain, zergaitik hauteskunde kanpaina batean, eta zergaitik daude askok eta askok toki batzutan eta bestetan nolabait ere iraganaren inguruko nolabaiteko eztabaida piztu nahian. Hori da egiten dugun lehenengo hausnarketa. Zergaitik orain, zergaitik kontestu elektoralean, eta zergaitik askok eta askok amen eta han, daude tentatuak eta daude etengabean iragana mai gainean jarri nahian. Hori da egiten dugun lehenengo hausnarketa. Gaur gertatutakoa kontestu batean ematen da, eta ez da kontestu elektorala soilik. Gogoratu behar ditugu, ze gauza gertatu diren azken aste hauetan Euskal Herrian. Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo. Euskal Herrian orain dela gutxi hiru pertsona atxilotuak izan ziren, presoen argazkiak korrikan eramateagatik. Katalunian orain dela egun batzuk, dozenaka pertsona telebistako kargu arduradunak barne, erakunde kriminaletako partaide izateagatik akusatuak izan dira. Eta gaur Josu Urrutiko etxearen atxiloketa ezagutu dugu. Eta beraz, kontestu orokorra da. Kontestu autoritario bada, eta kontestu honetan, jakin badakigu, badirela pentsatzen dutenak halako dinamikekin gauza konpondu egiten direla. Eta guk, aldiz, esaten duguna da, halakoekin ez dela ezer konpontzen. Bere baitan uzten dela, edo are gutxiago, oare oraindik kezkagarriagoa den erreflexio bat egiten dugu. Ero batzuk badute nolabaiteko borondate bat gauza korrela usteko, ero atzera begira edukitzeko. Zentzu horretan esan behar dugu, Alderdi Sozialistak sekulan ez duela defraudatzen. Sekulan ez du defraudatzen. Kontestu honetan, gauza guzti horiek gertatzen dira, omen elkarrizketaren alde dagoen gobernu baten pean eta kontestu orokorrean. Eta hori ere mai gainean jarri nahi dugu, ez delako berria. Eta beraz, hori ere mai gainean jarri nahi dugu. Orain dela gutxi, Arnagan, etaren desagerpenaren urtemuga ospatu genuen kakotzen artean. Eta zentzu horretan esan nahi dugu, orain dela urte bat, eta desagertu zela, erakunde armatu bezala. Nazioarteko komunitatearen aurrean desagertu zen. Eta orain dela egun batzuk, balorazio politiko bat egin genuen horretan. Hori ere bada kontestua. Aspaldidanik ez dago borroka armaturik Euskal Herrian, eta orain dela urte bat, eta desagertu izen. Eta orain dela urte batzuk, desarmatu egin zen. Kontestu hori ere gogoratu nahi dugu. Zentzu horretan askotan esan dugu eta askotan entzun gaituzu esaten, bakeak badituela etxai oso zu indartsuak. Bi estadutan, eta gehien bat Espainiar estaduan, baina baita estadu frantsesean ere bai. Eta baduta agenda bat, baduta agenda bat. Eta agenda horrekin jarraitu egiten dute. Zein da bere helburua? Bere helburua da, bakea ez egonkortzea, elkarbizitza ez egonkortzea, eta nola baiteko Euskal Herria iraganari lotua mantentzea. Eta horretan daude, eta urteak daramagu hori salatzen, eta gaur ere salatu egin nahi dugu. Zein da bere helburu politikoa? Euskal Herria Bilduk eta Ezker Independentista bide bat alboratzea eta bakearen bidetik ateratzea. Esperantza galdu dezatela. Herri honek bakearen aldeko apustu egin du. Herri honek askatasunen aldeko apustu egin du. Herri honek bide demokratikoen aldeko apustu egin du. Eta herri honek aukeratu du bide hori eta ez du inork bide hortatik aterako. Ez herri hau, ez Ezker Independentista. Jendeak kartzelaratu dezakete, askotan egin dute, ez dakite besterik egiten. Arazoen aurrean, alternatiba bakarra dute, jujeak, kartzelak eta poliziak. Baina arazoak hor jarraitzen dute. Espainiar estaduan, erregimenaren krisi larri badago. Espainiar estaduan, eredu territorialaren krisia dago. Espainiar estaduan, eredu sozioekonomikoaren krisia dago, eta Estatu Espainolean autoritarismoaren arazo bat dago. Eta horiek hor jarraitzen dute, eta hor jarraituko dute. Horregatik, gogoratu nahi dugu, orain dela 8 urte, 2011an, hauteskunde munizipalen kontestu batean,
sekulako saria jaso zuen Euskal Herria Bilduk, herri honek babesa eman ziolako eta saritu dintzuelako bakearen aldeko apustua. Bueno, datorren 26an bigarren aukera badaukagu berriz ere, bakearen aldeko apustu bat egiteko, eta bakearen etxaiei ere berriz ere mezu indartsu bat helarazteko. Ez gaituzue gure bidetik aterako, galdu esperantza, ez gaituzue bideontatik aterako. Egin egiten dezutena, gu hor mantenduko gara. Eta horregatik gaur jendeari babesa eskatzen diogu. Babesa elektorala baino haratago doan babes bat. Eskatzen diogu datorren 26an babesteko bakea. Eta bakeen etxaiei mezu indartsu bat emateko. Esaten ari gara olatu geldiezin bat dagola Euskal Herrian. Eta askotan esan dugu, olatu hori independentista da, olatu hori soberanista da, olatu hori ezkerrekoa da, feminista, ekologista da. Olatu hori bakezalea da, eta bakearen aldeko ere bai. Eta zentzu horretan esan nahi duguna da, bukatzeko, euskaraz egiten dudan interbentzio hau, esan nahi duguna da, 26an badago aukera bat, olatu horretan bakearen aldeko apustua egiteko, Euskal Herria Bildu indartsu bat, eta indarrean egongo den Euskal Herria Bildu mai gainean jarriz.